Kaixo lagunok, kanpainako bigarren astea bukatzen ari gara eta gogorarazten dizuegu ekitaldirik handiena bihar ospatuko dugula Barakaldoko Beken. Baina tartean beste ekitaldi batzuk ere izaten ari gara, adibidez atzo arratsaldean Laudion izan genuena. Bertan, Madriletik eta Europatik datozten murrizketak ez aplikatzeko garantia bakarra Euskal Herria Bildu dela adierazi genuen. Ikustezagun bideoa. Web ministroaren adierazpenek argi uzten dute Madriletik datorkigun bakarra inposaketa eta gure identitatearen ukazioa dela. Euskal Herria Bilduren jarrera argia da. Hemen hartu behar dira erabakiak eta hemen erabaki behar dugu gure hezkuntza eredua, eredu ekonomikoa eta herri eredua. Euskal jendarteari dagokio soilik nahi duen hezkuntza, ekonomia eta herri ereduaren inguruan erabakitzea. Bi eredu daude politika egiteko. Bata da EAJ, PNV, PSE eta PPek duten eredu komuna. Eta bestea da guk proposatzen duguna. Guk lehenetsi egiten dugu pertsona eta ez kapitala. Proposatzen ditugu soluzioak egunerokotasunari, egunez egun dauzkagun problemei. Baloreak ditugu, baloreak ezkerrekoak, eta pertsona hartzen dugu ardatz. Eta ez botere espekulatiboak. Inondik inora ez dugu onartuko Madriletik datozkigun murrizketaz antisozialak. Inondik inora. Bestetik gaur goizean Eibarren izan gara. Euria gogotik ari zuen, baina hori ez da oztopo izan Untzaga plazan genuen karpa hori betetzeko. Bertan, adierazu dugu, Euskal Herria Bilduk ez diola xentimorik ere bideratuko, ez Guardia Zibilari, ez Borboiei, ezta Espainiako armadari ere. Esta monarquía, la que hoy festejan y celebran, es el fiel reflejo de la transición que hemos sufrido. Una transición sin memoria, comandada por el régimen, que ha posibilitado que los franquistas de hoy se vistan de demócratas hoy y sigan mandando. Euskal Herriko ezker subiranistak inoiz ez bezalako aukerak ditu urriaren 21ean. Eskumari aurre egiteko. Baina aurre egin ez ezik, merkatuen morroiak garaitzeko aukera ere badugu. Guztion esku dago. Euskal Herria Bilduk ez die euro bat emango Borboiei, Guardia Zibilari eta Armada Espainiarrari. Gaurkoan Eibartik adierazi nahi dugu argi eta garbi, gure helburua dela Euskal Herriko Errepublika eratzea. Eta gaurkoan ospatzen duten jaia, Guardia Zibilen ospatzen duten jaia, zentimo bat ere ez. Espainiako armadari zentimo bat ere ez. Guztion dirua dena, gure herriaren eskubideak sistematikoki urratu eta bahitzen dituztenei dirurik ere ez. Ez ditugu beraien soldatak, beraien privilegioak ordainduko.
privilegio eta gastu antzuetan murriztuko dugu. Hor murriztuko dugu. Eta erokeria da, Rajoy jauna, erokeria da, ez independentzia, baizik eta Espainiarren sistema ustel hau mantentzea. Eta hasieran esan dugun bezala, bihar ekitaldi nazionala izango da, Deken. Milaka pertsonentzako tokia izango da, eta sorpresa ugari izango dira bertan. Momentuz, hitzlari batzuen izenak aurreratuko dizkizuegu. Ametxa Arzaius, Antonio Álvarez Solís eta Laura Mintegi. Bihar, antxe izango gara, eta astelenean berriro ere, hemen. Ordura arte, ondo segi eta asteburuan. Herria Bilduk bere ekitaldi nagusia egingo du Barakaldoko Beken larun batean arratsaldeko 5:30etan eta gai nagusia izango da independentzia. Hemen areto honetan azaldu nahi dugu zergatik planteatzen dugun independentzia, nola lortuko dugun independentziarako bidea eta horretarako bilduko gara Euskal Herri osoko ezkertiarrak eta independentistak. Hiru pertsonek hartuko dute parte, Amets Arzaiusek, Antonio Álvarez Solisek eta Neronek, eta horrez gain zenbait sorpresa egongo dira, ezusteak normala denez aurreratuko ez ditudanak. Menostutakoaren garaipenak.